Gaur berriro Iruñeko kaleak beteko ditugu gure ahotza entzunarazi eta Nafarren eskubideak aldarrikatzeko eta batez ere erabakitze eskubidea. Aldarrikapen horrekin esan nahi duguna da Nafarroak berreskuratu beharko ditu bere eskubideak, bere zubirautza eta batez ere hemen gure etorkizuna jabe izan beharko garela. Eta hortaz hitz egiten dugunean gure eskubide ekonomikoa, gure eskubide eta gure etorkizuna politikoa eta batez ere herri gisa erabaki nahi dugu zer nolako harremanak nahi ditugun gainontzeko euskal herrialdeekin eta hortarako daukagu Nafarbidea. Nafarbidea gure lehenbiziko pausoa euskal bidean eta euskal estatua lortzeko bidean. Badakigu prozesu luzea izango dela, baina duela 500 urte zubirautza Nafar erreinua galdu zuenean, gure ahotsa saiatu ziren isilarazten, baina hemen gaude. Eta heldu da ja momentua, eta helduko da datozen astetan momentua egoera honi aldatzeko. Aldaketa aldarrikatzen dugunean, berriro diot, jabe izan nahi dugu, arlo guztietan. Denon artean dena erabakiko dugu, eta behin eta berriro esaten dugun bezala, Nafarroaz, Nafartarrok erabaki.